Gauza asko erakutsi dizkigu ebaluazioak eta horietako bat da legeak eragina izan duela herritarren berdintasunaren inguruko sensibilizazio eta kontzientziazioan eta honek hiritarrek eta euren eskaerak areagotzea eta exigentzia maila handiagoa izatea bultzatu duela. Inoiz baino gehiago eskatzen digute hiritarrek lan egiteko alor honetan eta eskaera honi erantzuna eman behar jako. Eta hor dago gure erronka nagusia, baina baita aurrera jarraitzeko dugun indar handiena ere. Hiritarrek aurrera pausoak onartzen dituzte. Legeak oinarria jarri dituela uste dute berdintasunean aurrera egiten jarraitzeko, baina gehiago eskatzen dute. Aurrera jarrai dezagun eskatzen digute, indar gehiagoz eta eraginkortasunez lan egiten jarraitu dezagun.